Eukibidozu bikotia maite mintuta zozelako, eukibidozu bikotia Bikote eukibidozu. trip bat, ingeben beste bat, ikusteko inkontrolable, aizuer. Izan aldala, zindagit, edo madarikatzen dut. Ja, baina zindagin, nire inok ez oztela ez abisau, Ez que horrek dia basura de personas. Bueno, Zeintzuk. parte hauken dume. Irakusten dago, edo erakura esan dago, It's not your turn. It's not your It turn. was eta kendu dostitza. Amets bat izan leike? Zer? Berdin ulertuko dago, esan gure bote. Zimia nik eukibiotena, hemenik aurrera, zuek baztetu txenen zuelako. Ai, eze, zima. Bai, nola zen. Ez, bai, oin. Mira, fatitza ginean zegoen kontu, inoz ez duz daitzen, mesedez. Azpixan doan telefonuan, gura guzuen nirekin zinen afan. Ikaste zuen eta Ez da, zeus errezateko aukeri okileko, porque bestela sartzen zein erekin denporada nian. Ekane, Imanol, Txomin, Bez, distopia. Distopia, ez, aida nizar, bere burua irugarren pertsona tatutu dana. ez dugu langosta bat izatea suatuta. Eta zeukatuko zinen zuek euli bat, Ez dakit, Bueno, visto lo visto, bai. Hiru egun eta agur Bernur. Kaixo. Epa, Atzaldeon. Ez kaixo esan behar da. Kaixo zan bidez, Hori da. ez dakik noiz ikusiko da bain. bueno, baina ondo da. Kaixo, barkatu, jo, hau da. El show de Trumanen ez, protagonistak esan zaben ez, egunon atzaldeon da. Gabon. Nola esan badana. Gabon, Atzaldeon eta Gabon. Bitu, el show de Truman esan duzu, el show de Truman dauz hartuta gaur berbaingo duen pelikula motan barruan neurri baten. Bai. Bai. Esaleike, Bai, baina komedia badanez askosa zarina emoten dau. Komedia bat da? Komedia hartu zan beti. Neik ez nahan Komedia izango... ez Jim Carrey zeolako, baina orokorrean zela kontatzen dian gauzak ez ze gertatzen dan. Hau da, zuk argumentu hartzen bozu, ez da komedia bat. Thriller batetik gertu dago. Bai. Baina gero gertatzen dianian gauzak zela igogailuan ez da guztia edo... humoristikoak. Baina hori da, desarrollo hori bai da komedian uz gerturatzen den zerbait. Eta egisa da baita, bai dala gaur izpidukiko duen pelikula mota, hau da, distopia bat dala, Bai? baina distopia da geixau. Pelikula barruan, hau da, Trumanen mundu hortan, pelikulia bea bai. Bai, ze kasualtan... claro. Pelikulia ez da berez, ez da distopia. Ez, kupula gigante hortik kanpo mundua Bai. gaur egun, hau da, Gran hermano bat, baina barrukoa jakin barik da. Bueno, berak jakin barik. Hortik etorri zen, da, Gran Hermano bino, lehenaukua da, 88koa da, el show de Truman. eta horren aurretik, Espainiak Euskara erun zauen laburmetrai bat dago, kontatzen dela antzerako argumento batekin, kasu hontan da, pertsona bat doia telebista programa batea, eta telebista programa hortan egixak bakarrik esaten dira. Eta orduan hor azten dira kontatzen, bere bizitza dana, fraude bat dala, hor ez dau kupula gigante bat, baizik eta bere bizitza dana montau da bila eurak. Eta jendik esan zaben, akaso, laur metra horrek lortutako jartzunak edo, igual hortik arisa sortu zauela The Truman Show sortzeko. Bueno, gaur distopia eukiko dola izpide, baina horretik ingo berba ikusi duen pelikulan inguruan. Nietako hasi bioko inake spoiler trip bat ingauela berriro. Hori da. Aspaldiko parte. Oso ondo. Egitxa da, bastante frakaso. A ver, Ese frakaso. pelikulian kalidadian inguruan esan beharra dago. Ez nau erabat ados. Bueno, vale. A ver. Esango bageu, ze pelikula ikusi bonik irurok azkena zinetan dauena, eta aukerarik emun baripe, bastante samurrasmoko bela jentiek ze ikusi duen. Egitxa da, baina Super Mario bigarren... Bros. 3. Bi daitue? Bi. Super Mario Bros. 3 san bideojokoa. Ni nire ustez, gu ikusi ben pelikulia da, zelabait izateko gaur egun, La Oreja de Van Gogh kontzertu batera zatia bezala. Ados, guztiz ados. Bai eta ez. Osea, zoiatz, zu gozatzera, zu kantatzera, eta zeure bizitzan garrantzi ukidauien estrofa horrek gogoratzera. Baina gero, sentitu dut amaia, zurekin da gabitzen egiten da nazkarrixa, kalidade musikala igual ez da potentiena. Esan dugu ze pelikula ikusi dugun, ez da? The Devil Wears Prada 2. Claro, bigarren zatixak beti... Eta kasu honetan behar, lehenengoa da oso ona, ze da oso ona.
Baina bigarrenian, nik uste darela hola faiotxo batzuk aspergarri da momentu askotan pelikulean, ere ustez. Pelikuliak dako gauza bat, Personajeak... lehenengo parteoi paseixakon gauza berdina. Eta da, Anne Hathawayn personajean traba amoroso dana, da, aguanteik ez dauen tostonazo bat. Osa, hori ez dauen, askoz divertidoa da. Eta lehenengoan gutxinez entzoproba dauka lagundu ikin dutzalako. Baina bigarren hontan... Sartzen da, urtetzen da, gero berriz dator... Izten daue, baina ez gara entera, izten daue ja, porque izten daue esaldi bat gaizki esaten daue jako, eta gero bueltatzen da. Askoz divertidoak dia, jontekin denean lau protagonistak, Meryl Streep, Emily Blunt, Anne Hathaway, eta Stanley Tucci, eta azten denean... Bai, Hathaway bebai dago bastante... Bai, baina orokorrian... Es que Hathaway personajea bera ez da bape de bai, baina inguan bebai da bastante... Baina da, ba, ona, pelikulako ona. Bai, bueno, ona. Ja, pelikulako onena. Pues bai, claro. Emily Blunt. Baina, niretako, es que el diablo se viste de Prada bi horren argumentua da nostalgia. Claro. Ya está. Bai, claro. Nostalgia saldu, nostalgia saldu, eta nostalgia saldu. Baina gertatzen da lekuan, oza, izan duzu zuk lareja dango, baina mila gauzetan gertatzen da. Nostalgiaren. Hogei urteta gero, venga, ziko eta berriz aterako ez dakiz zer. Vale, ba, oso, no? Orduan, ontsen atera de Camp Rock 3, edo Camp Rock ez dakiz zer. Eta hori zedia ja monitoriak, claro, honeskeria. Baina, claro, mundu, edo Hannah Montana de bueltatzean, eta, bueno, bai, ikuste ginoen alen hori, oso ondo, baina izango da un bodrio de la leche. Itzulera bat ondo ikia ez da samurra, eta gisa da honek saiaketan dia, gisa da 20 urtetan be, ba hori ez, mundu editoriala, eta aberatzek mundu mailan hartu da bain posizio sozial, eta holako gauza batzun inguran, bai haus hartzen da. Oso azaletik jako, eta niretako hor baseola zerrein da zerrez, eta dana gelditzen da oso, eta nera bukaeria da oso previsiblia. Guztizados. A ver, baina gu jumiak... Sufle bat da. Baina egisa esan, junin behar ginen ikustera pelikula hori. Bai. Totalmente adi spoilerren eta urte hontan dakauz, trip de xente, A ver. Se Toy Story bost, laster. Nik uste Toy Story irugarrarien bukatu bizan. Agur. Bueno, a ver, se geixau. Toy Story... Dakau, Algo de la Odisea. La Odisea, bai. Nirekin horbez. Eta Dune, Dune iru. Eta el día de la revelación. Es que nire horrekor... Es que bai... Duan zurekin zeman bia ikustera. La bola negra. La bola negra, bai. Baina hori gaiako goitabos estrenatzen da. La bola negra donostira doia. La bola negra perlatan ikusiko zuen. Claro, bai. Eta ingu berba horren inguruan gero, hainbat aldiz aipatuko ditugu... Javiak, en fin. Xabiak, ez? Oso, no. Bueno, orduan zerekin hasiko gauen. Bueno, nire uste Xabiak aipatutan ni hasi, biako nintzake. Ikusi duen azken aldizan ikusi duen pelikula batekin, da gero ja distopik. Ufa! Bai. Bueno, Malako zinema dizan aurkeztu zan, eta 1992ko izen buru bereko pelikula batean oinarritua dago, Mi querida señorita danik ikusioten pelikulia. Fernando G. Molina da zuzendaixa, ez da oso izen ezauna, baina bere filmografia behitzen bozu, Fuga de Cerebrosen zuzendaixa izan zan, Bastango iruko hori berak zuzendu zauen, A 3 metros sobre el cielo, hoy tengo... Hori ziletan gero egon zan polemika Miren Gaztañagakin eta hori dana? Ze polemika egon zan? Miren Gaztañagak... Iken dau Bastango trilogia horretan, iken dau personaje baten amana. Ama gaztia bea da. Baina gero ETB ineben saio baten... Eta saio bat. Zan, emote zatzuen gai bat, eta zugarri horri buruz, zure iritzi xamote zinun, eta ero moztu itxezagin, da zatik amote zagin, pertsona ezberdindik euren iritzi xa. Eta horre, Espainian inguruan, bastante hitz sakarrak esan zituen, ez dize puntu arte, benetan uste zituenak, eta edo benetan, edo gidoitutako... Baina, Miren Gaztañagak esan zituan. Bai, Miren Gaztañagak esan... Eta horrean ja, triologiako beste bi partietan ja... Bai, kenen zabien. Eta hori, hain zuzen be, hori hartzen daue oinarri, eske bez, dia, alde danetan dauz, Xabiek hartzen daue hori Pakita Salasen trama baten oinarri. Bueno, hori eta gero daula sekta batek sekuestrautako batena, testak izer da hor da. Bai, Veronika Etxegin papela. Baina Veronika Etxegin papela ez hori bakarrik, ze horrez gain, zein da Euskal Herriko Basauriko polizia?
Itziarrituño. Itziarrituño ibegertau jakon. Bai. Orduan, bixen arteko nahasketa bada. Mi querida señorita. Bai, mi querida señorita, hoi da. Mi querida señora. Mila beratzen deru eta masixan, Jaime Darmiñonek pelikula bere inzauen, kasu hontan, José Luis López Vázquez zan protagonistia. Txoin egan norpegisa. Ni puta idea zein dan, ezta? Vale, oso ondo. Arrakazta ondixa eukizaben, bai kritika eta bai pertsona, jendia zinera gerturo zalako, eta Oskarretarako izendapen bat lortu zauen. Bertan kontatzen den historia da, pertsona gure garaixan guk hermafrodita esaten gauen, eta oin intersexuala esaten da, hau da, jaiotzian bi generuak, bi generuak adierazten zuen, genitalak dituela, egonaz behitzen eta ez dakit gaur egun behitzen dan, baina garai batian bai. Hau da, baten alditzezan, ikusitza zertzeon garatu hau, edo zerretzeon, eta egonaz behitzen eta mediko batzuk esan zain, bai, itxuraz bai egonaz zala garatu hau gauza bat edo bestia, baina gero generua beste bat izan altzala, eta gainera horra atzian zauzen, konexioak eta galdu itxeziala, eta orduan, horrek ekartzen zitula zela baiteko... Mutilazio bazala, ez? Bai, mutilazio bazala, aparte, baina, izatiaz gain, igual itxura, zemotu zauen barrabilak eta zakila bat zeola, baina igual, alu txiki horrek igual zaukan indar geixau, edo, karo, horriekua, estrogenu, gauzan mordua sartzen zela, eta orduan, ez da argi zela jokatzean, uste gaur egun ja, lagatzen diala urte batzuk, eta gero egisa da, gomendatzen dela, pertsona horren, bilakaeria errezago ezen dain, genero bat bestia aukeratzia, baina onja irekisa daola. Kasu honetan hori kontatzen da. Bai. Gainera da, matrioska bezalako kontakizun bada, hau da, dana bata dau, beste kartzela baten barruan. Hau da, protagonistia, oso altia dan neska bat da hasieran, bizi da Iruña bezalako hiriburu txiki batian, ez da sentitzen gustora, eta dana da, kartzela bat beste baten barruan, oso familia opusetik gertu ongo zan familia batia. Iruña ipatu badozu. Iruña ipatu badozu. Bai. Baina eski Iruña, Fernandone pelikula danak, a 3 metros sobre el cielo izan ezik, Mario Casas igual takoneratik motorrean pasatziak larri zelako, gaintzeko dana Nafarroan grauta dau. Bai. Bai, a 3 metros sobre el cielo, eta hoy tengo ganas de ti, bixak. Jo, eta hori zazu komenta bazieran? Zizki hor zegoen goz interesanti. Ez batez besti ikusitzazkar. Komenta dut, esan dut, 3 metros sobre el cielo gauza dela. Ez dute. Kasu hontan, Elizabeth Martínez... Fuga de cerebros. Fuga de cerebros, bastango irukua eta 3 metros sobre el cielo. Bastango irukua ya mosten hasi. Beti bezala. Elizabeth Martínez da zuzendaixa protagonistia, eta bere bidai hori kontatzen da ez, zela emakume itxura daukan pertsona bat izatetik Iruñan, Madrilera joango dan, eta Madrilen, berak esan gau, ez, bera mutil bat dela, eta mutil bezala gure dauela aurrera hain. Amodiotik gertu da hon historioa badau bi tokitan gertatzen dena, eta gainera aldaketa dau, ez, hasieran, bi lesbianan historioa izango zen, eta gero ja Madrilen, erlazio hori pasatzen da heterosexuala izatea. Hor plazaratzen da, zuek aupeatu zu mutilazioa, generua, ze puntu arte genitaletara behitu behar daun. Horren zalantza badako, zekaro, zuk esan duzu, ez, mi querida señorita, lehenengoa, 70 hamarkadako. 70 bai. Eta hau berriz da, 2026-ekoa. Baina 2026 dau kokatuta? Ez, baina begiradia bai da 2026-koa. Hortara, gai hori bera ez dut uste berdin tratau aldozunik gaur egun, edo indala 40 urte, ez baduzu gaur egun, indala 40 urteko horri. Ez, hau da, ez da gaur egun gertatzen, baina bai gertauko zan, onjala urte, ez daukako guan, ze badago referentzia bat denbora, mugikorrak badauz adibidez? Ez. Nara, nik ustataz... Badauz, baina oso zaharrak, ez da smartphoneik. Orduan, esan gurutena, bai daue referentzia bat. Esan guruke 2000 urtetik aurrera gertatzen dela. Alako zerbait, gertatzen dena da... Ze kotxiak behi supersarra dira. Bai, baina, nik esan guruke, 20 urte, baina egisa da, eta honi buruz binaz behitzen, karo, 1986ko pelikula hortan, edo horren arrakaztia zeatik izan da. Pelikuli izugarri xadalako, ze ikusi dut, eta nahiko laua iruditu jat, edo José Luis López Vázquez momentu hortan kriston takillia sortzen zauen aktore bat, emakumez jantzitza
parodiara eruan barek eta modu zerixo batian oidana kontatzen dau. Horregatik zan, ejatan zoarki gelditzen. Egisa da, momentu hortan, intersexuala dan pertsona baten historia kontatzia, bazala oso aurrerakoia. 76an esternau bazan, Euskal Espainian eta ondorioz Euskal Herrixan bertan be, bai egongo zala olako gai ez ainoikuak lantzen eben pelikulak ikusteko goze berezi bat, bai? Esangot, Franco Hilbarri, transizinua, pixate... Gozia baino gixau, nik esan kuriosidadia zehola. Kuriosidadia. Osa, ez nangot, igual etzion bihar bat, etzan zerbait, ostaz, nik bihar dut ikustia pelikula pertsona intersexual baten historizia, baina bai, zer da hori? Eta... Nik uste dut gaur egun bebai biharrezkoa dela olako pelikula bat, oza, ez dala askoitzen berba hortaz, baina pelikulia bera da una mierda. Oso laua, ez dago ezer... Ez dago ezer eneko zagardioa gertzen dela pelikula. Bai, ontsen joan reparto. Nagora Aramburu, barkatu, inemea emakumerista gertuko, 2000 urtean. Baina, bueno, gidoi atletik nire ustez da super flojua, ni espertu nitzen, pentsau jaten momentu askotan, oza, pelikula... Baina aktoriak eurak, edo dauz, oso muturrera, oso karikaturizauta. Manu Riosen papela benetan zaten zuen. Hau atzo komenta honot zuen, baina Manu Rios aktoria baldin bada, ez dakit, oso gaitxik da. Baina ez da... Bueno, arrazoin bat emon zinun, uste do txatian arrazoin bat emon zinula. Baina, bueno, horretzeko. Eta Paco León bera. Paco León bera pertsonaia da. Bueno, de cura. Bai, baina da, apaiz moderno gay bat. Bai. Eta esan zu, klaro, eta bukatu duzu Nafarroan, parrokia batian... Kontatzen dau bere historia batzuko la lenguak, nire ustez, bueno, Netflixen dau pelikulia, baina... Bai, benobixuak ingaia, benobixua... Premio Nacional de Danza eta Folklore. Sí, muy bien. Zanguro, a ver. Da? Baina gabitze pelikuli buruz edo? Ez, pelikulian bere nobixuan papela egiten dauena, da gaur egun oso modan da kantante bat, eta horrekurtian Premio Nacional de Danza y Folklore lortu zauena. Oie jatutarko izena, baina Asturiasen bizidan kaltzuntzioetara kantatzen dauena. Aurrekoan Karadixo una gertu zan. Rodrigo Cuevas. Rodrigo Cuevas. Eskerrik asko, zuere merotekiatik nila zarranaz. Bueno, nire ustez... Horratzean gaina dauz. Xabiak, bai, euren suma content. Suma content, bai. A ber, nik uste dut gaian gaixa bera dalako hartu da, bai, produkzio hau suma contentet, baina nire ustez pelikula oso flojua da. Ez que, ustez Javi Kalbok, ferotzari batzutan, komentau zabela, zu tokiz kanpo sentitzen zaren pertsona hori lasai seguk sortuko ditugu zuretako aproposak dian historixak. Eta netako hildo horretan barruan sartu bien beste historixo badala. Eroak ekoizliak dia, eta hartuan, bueno, indabiena da, apur bat proiektua gain begiratu, dirua emon, eta listo. Zuria lotu alda edo zurekin, zure gukein, ze dia suma zelasian, la llamadakoak, suma latina. Suma latina. Hor diatu suma content. Hori da. Bueno, ni komentauko, ikusioten azkenengo seria dela. Osa, vale, hoi pasai bueno, oina mongotzut. Paco León, Nagora Aramburu, Manu Ríos, Ana Castillo B, hor dao. Bai. Ana Castillo behitu ze aktore hona dan, hor bai egondala. Bueno, bera da, lesbiana eta heterosexual papel hori tindabena. Ona itxenda, baina nun dago, dakarreta liburua. Victoria Martínez, indaben serie berrixan, se tiene que morir mucha gente. Zuei que os encanta titulo hori, batez betxomini. Bai, esados nao. Osea, azken alixan ikusioten serik onena, 6 kapitulo miniserie bat, da, 3 lagunen historia. Ze plataformatan dago, jendeak egin? Movistarren dago. Eta Victoria Martínez jakingo zein da, humorista bat, zela da, Estirando el Txikleko aurkezlia. Garai batian zan, pija papelak itietxula horke motzotan ospia, zare zuzeretan. Baina ziren bera zan, bueno, nik itxen dute, nik ez dut itxen, nik ez dut itxeko horrekan, nik itxeko running, eta... Baina eske gauzia da, baina, bueno, bai izan zan, hau egon da, opuzen, oza, bizi da, pero gura zoidiru dauke, eta beti izan da, egon zan, mojen eskola baten... Oza, Ambrosen familia behortia, tor, hau da... Bai, baina hau hone gerritzen dau kritiki horren inguruan, oza... Bueno, Ambrosipe bai, Hone gorro todo mundu dana. Mundu dana, baina, bueno, da papelot de bai, oza... Bueno, hartarako ez zafan biharre, opusera, oinatik mauz batzok. Bueno. Ni? Bai. Bai. Jarraitu.
Gauzia da, berak idatzi zebera liburu hau, se tienen que medir mucha gente, eta hori nindau serie hau, agertzen diela protagonista moduan Ana Castillo, Macarena García, Suma Latina, Laura Barkatu irakurri miot, ze abizena bat, aurrekoan izan ginoan beba. Hori da, hau da... Weismag, bai. Hau da, Salve Maria, zela zan. Salve Maria pelikulia gomendatu nuen aurreko denboraldi xan. Eta nik Los Aitas, aurreko denboraldi xan. Eta agertzen da hor baita, Eta la gran Sofía Otero, dala impresionante. Bilura naukala, eta nizaren, emakume hau, neskatia honek lortu dau, zilarrezko hartza Berlingo zinemaldizan, eta ez du berriro entzungo. Eta guztiz kontrakua. Da, impresionantea itxen daben papela. Ni pentsatzen entzala, zela zan Secretos del Corazoneko protagonistia? Andoni Erburu. Espuru. Erburu. Secretos del Corazon. Gero goen kalenan gertuza. Kontaukote pixkat, zertaz doian... Euskira. Zertaz doian seria, usuek guzteko, guzti behar jatzu pillo bat. Macarena García, kitxen da umakan papela, dala... Macarena García dala, Javi Bajuan, Ana García. Xabi Ambrosi. Ambrosiren arreba. Aurdun dago, bere dago eskonduta aberats batekin, bera baina 1000 urte... Ui ba! Benicio. Hau izan da karma, xildu, venga. Se te llama desmonta uin ja beniz. Hau. Peloki, vuelta a Bontara. Benicio is dead. Ha muerto. Jarrai, es que barkatu, hau izan da nire familisako esaldi bat. Benicio está de viaje. Oida, no, muerto está de viaje. Bueno, Macarena García itzen da makan papela, aurdun dago eskonduta aberats batekin, eta de repente dago Kriston Pantziakin siroko bat eukitzen dago eta jun itxen da etxetik. Eta juten da, bere txikitako bilagunen etxera, diela Laura eta Ana Castillo, diela Barbara eta... Uste naben, Kiki bezala izenak mandako zen. Ja. Kiki, el amor se hace película Paco León zuzendako pelikula hortan, bakotxak agertzen dian danak, aktorin izenak, Kandela da, bueno, Kandela izena da, baina ez da beriz, oza, den izenez. Juten da, Barbara eta Elenan etxera, Elena da Laura, ez dut esan behar abizena, nahi bela aktoria izatea, baina tabernaten itxen daulan, una lesbiana que no puede estar sola, literalmente, daula, eta gero... Literalmente, apunte. Eta eskribek zuri. Bueno, apunte importantia da. Eta gero hago Bárbara da Ana Castillo dala persona deprimida bat, dala late show late night baten guionistia, eta Sofía Otero dala bere konstientzia. Aurrekoan la resistencia, la revuelta da... La revuelta. Bueno, zain zara bera gaztetan. Bai, da bere txikitzanean, baina, bueno, da bere... Bai, Pepito Grillo bakitu zendan? Bai. Vale. Hori da. Orduan, oso kapitulo motza di ordu erdikoak, baina oso salida hona dauzke komentarixoak gidoia dago super ondo. Vale, baina zein da argumentua, zein ikon dira esan dut. Bueno, nik ez dut ikusi, Instagrameko kontuak. Dia, 3 lagun honek. Zu inozuna da, ez talkerra izan. Ez, baina agertu keten xat aldiro. Orduan dia, irakusten dago, edo berak gure esan dago, emakumean... It's not your turn. It was, eta kendu dostitza. Eskerrik asko nekane. 3 honen historia kontatzen dago, eta 12 urtekin 3 emakume de repente darela batera bizitzen berriz, bakoitza bere arazuekin, baten nahi dago aktoria izatea eta bernaten itxen daulan, bastante bestia dago deprimidu eta da Gido Hilarixa, baina dago olako redakzio baten da gizonez beteta eta pues odia su vida. Prima txingurtegi baten antzokia dago, bai, totalmente. Vale. Eta, bai, totalmente hori da. Eta bestia aurdun dago, eta... Bai, ulertu dut. Bestia aurdun dago, lagadau bere gizon aberatxori, eta bere, eta derrepente aukolako katarak. Eta orduan, 3 gure dabe munduak inakabau. Orduan dara 3, irunen arteko, relazio hori kontatzen da. Orduan ez gauko gauzak, eta, karo, nik lehen esan dutena, gidoia da oso ona, komentarixak Sofía Otero dago oso ondo, ze... palabrota pilo bat esaten dau, lagatzen dau bestia oso gaizki, eta da bastante... Osa, bestia dela bera, hogei urte berando. Baina bera itxen dabe olako konversazio bat, eta dago oso ondo, eta da oso grazio, da komedia beltza... Hor, nik irakurri otenati Victoria Martinek, gura eben hori, irakutzi emakumezko lagunen arteko harremana, baina askotan idealizatzen da naizpatasun eta buen rollo eta horri danetetik aparte, esan, benetan,
Olakoa pe bagara. Osa, batian esaten dut eta bestia, osa, te odio, eres una gilipollas y no te aguanto. Eta, vale. Bueno, hori hemen be entzun da, Olatu Egitzen justet gorroto. Ni bez. Baina, bueno, gomendatzen dut, ogisa, Movistarren dagoela, eta igual ikusteko ez dela... Ez dut zer izan? Begia horrela jarri duzu, Baina, eta esan beharra dago, lehen gubixo komentu dugula, Ana Castillo dala oso aktore ona. Eta da, oza, beti txendo kriston papelonak, eta eske asko guztetagat. Eta orduan, oinati lotuta, egon ginen beste trip bat. Ingeben beste bat. Ikusteko inkontrolable, aizuer. Izan aldala, zindagit, edo madarikatzen dut. Ja, baina zindagin, nire inok ez oztela ez abixau, Ez que justo, izan azkenengo momentuko gauza bat, Hori da. Ja. Eta esan gutzu gauza bat. Ez dut ikusi inoiz, txomin, sinian eta parte, hainbeste barra itxen. Negarrez, hainbeste barra itxen ezin zebala aguantau. Hain ondo pasau zeban sinian, urte ginen eta ondio jarraitzu zeban barrezka. Eta zinema hon... Eta aztelenian etoro ginean berriz, komentatzen hori barrezka. Itxi kontaik, ze gainera, lehen esan dut, izan alzan zuretik nekanera fatekoa, pikimate aktorien gatik eta hori dana, edo nerera etortekoa, urtietan estigmak euki dituzten egoera batzun desestigmazinora bidian. Zeatik, bueno... Estigma nik euki biotena, menik aurrera, zuek baztetu txenen zuelako. Ai, ez tima. Bai, nola zen. Ez, bai, oin. Mira, fatitza ginean zegoen kontu, inoz ez duz daitzen, mesedez. Azpixan doan telefonuan, gura guzuen nirekin zenera fan. Joan ginen, baina oza, egizezan domekatzalien ere baki ginen. Ez dakizei, nola zure, zinera. Bueno, itxiko ez duzu kontaien, aizuer, inkontrolable. Zuzendaritza da Kirk Jones. Da, bueno, pelikula britaniar bada, zuzendaritza da Kirk Jones, besteak beste laninera magika zuzendu eben pertsonia. Lehena o bigarrena? Lehenengoa. Bigarrenako jasaren alar, Dirk. Total. Ze kontaken dau bada, John Davisonen inguruko biopika da. John Davison da, nera bezareu garaikik, Tourette sindromia dakone pertsona bat, 1971an jaixo zan, eta bere bilakaeria, eta bere aktivismoa kontatzen daue pelikulak. John Davison benetako pertsona bada? Benetako pertsona bada. Eta benetako pertsona bada, eta gainera inzituen beriak, eso indalaga asko. Izan be, bere bilakaria, bere aktivismoak eruango dau 2019an Britaniar Imperioko ordenako kide izendatzera. Eta hortik hasten da pelikulia. Hori da pelikulian abia puntua. Atzeruka kontekin den pelikula bada. Robert Aramayo da protagonista nagusisa. Tourette sindromia. Sindrome bat, nik uste azaletik danok ezautzen duguna, baina gero kontekin dutzunean horrek egunerokoan suposatzen dauen dana, basatuzu, barre bai, baina ezein beste, nesetanik barre asko inoen pelikula honekin. Esan dakoa, Robert Aramayo da protagonistia, besteak beste, Juego de Tronos edo Detrás de sus ojos telesailetan parte hartu izan dauena, eta bai, Aramayo, kasu honetan be, gauz, Jacob Elordi kasu antzerako baten aurrian, izan be, bere aita juna, Euskalduna zan, ez Aramaixokoa. Ja izango zan. Ja, unek asuntan ez da guapu orduan, baino ez dut zakazu iken. Bueno, ez da. Ez unek ez zakazu ikengo, Jacob Elordi kasuan zati da, bueno, komentabia da, Jacob Elordi ontsen Kendall Jenner ekenda bilela, jauain harrapa dela, barkat. Berdin jau, Kendall Jenner horrik, ez horrik dia, basura de personas. Bueno, zeintzuk, Kardashianak. Hombre, claro. Bere jamuna Donostin jaixo zen, eta magozkotekin pasan Inglaterra lanitxera. Aia, mamatzen da ikasi dozula hori. Ikaste zuen eta ez da, zeus errezateko aukeri okileko, porque bestela sartzen zein erekin denpora danian. Total. Eta ez gazartu bere jertziakin. A ber, ezin berba jertziakin. Nere gustatzen eta garai batean onjala urte batzuk, modan jarri zian honek look vintage hauken erako jertziak. Bai, ontsen modan daue, bai. Bueno, Almodóvarak antzerako bauka. Gustauxat pelikulia. Izan be, komedia dramatiko bada. Ke humos. Ez, barkatu dut zau, lehenguzun artian, sortuako familia dialako. Oso ondo dao, pelikulia oso ondo dao. Bai, ez dakit. Oso ondo dao. Ikusi urringuan, zebazekitzen aurreko astetik, komenta bine bela. Esan bihar da, Robert Aramayo... Ez dakizena esan zu fascinatu lekuza batera. Bai. Aurtengo BAFTA sarietan, sari nagusixeruan dauela, DiCaprio, Chalamet, Michael B. Jordan, eta honin danan aurretik. Eta BAFTA sarietan pasauzan gauza bat,
gerora, mundu buena serie esan, haundixa izan be Tourette sindromia dakola esan du, John Davisonek, eta John Davison bea, baftatan, aneguen. 40. filan nuestro. Gaina behorrek eskatuta, pasau zan ez pasaileko, baina gero pasau izan. Izan be, Michael B. Jordan eta Delroy Lindo sari bat banaketan oia zen momentuan, urten xakon, estatu batuetan ezin jan esan hitz hori pertsona baltzein inguruan berbaileko. Niger. Bai. Bota benola eta hortik, supuestamente entzun bihar, entzun zan, eta gero sekulako Ez que, estatu batuak ez da ikesi ezer, Justin Timberlake eta Latoya dozein zan, ze Jackson dan titixerak utzi zauena? Janet. Baina hor beste... Osa parkatu, titi bat ezin da erakutzi segundu bat, eta gero dakatzu supermerkauan erostia, alakutxe eskopetatzarrak. Baina hor oso ezberdina da egoeria, eta hor ofensia oso desberdina da. Gauzia da, karo, hau dala, Tourette sindromia da. Bai, berak esan du, ezin jauela kontrolau, eta pelikulan argitak bai, momentu askotan, oso graziosoak diana kanpotik behituta, eta horregatik honintzen ni, 3 egun barrezka pelikulia akordeien, baina eraberian oso momentu... Azte masa pentsatzen, imagina un bizitzatia pertsona hori, eta gertatzen jako gainera... Horrek, segun ze familixatan, jausten den baita olako kasu bat, azkenean familia biologikoa erabate zuntxituta geratzen da, amak, iken dau aldauena dako nahi arramintakin, baina besteak beste, bazkaldu eraiki xau tximinixan aurrian, ze tartekatxua botaten dau, eta orduan jana botateko tximinixara, eta gero, beste familia topekin dau, beste erabatera tratatzen dauena, eta hori. Orduan, hausnartzeko muten dau, ondo pasaiken duzu baita, baina ematen daue bai, Tourette sindromia dauken danek itxen debela gauza gualak, ez? Eta gero guberatu ginoen, eta uneko amarrai gertatzekako honek, gertatzekako gauzak. Honek, klaro, esaten dau, esan ez biharrez dien gauzak, jo itxen dau jende bai, nahi barik nusian behin, dare egisa darela momentu oso graziosoak, badidez, batre matera sartu eta esaten da benian bomba bat daukat gainean, eta eskiz dauka, baina, klaro, zuk esan hori tren matera sartu zanean, pues, eta gainera... Lako txakur bat, eta txakurra esaten karreteriako zailo dobiaz, tezen duen txakurrari. Segi aurra, jarreko txen aurrian. Hori da urte ditxakona, baina beriala esaten dau, geldi hemen. Eta gauza lagun bat Tourette da, hori dara pizkat, hausnartzekoa, bai, zehaitik urtetzen jakon, solako gauzak esatia. Karo, nundi barrenatzen ditugun horre, izatik daki bere burmuinak, hori. Eta, hor neurri baten gainera pelikulia bukatzen da, ez da momentu honetan zela dauen gainera kontu hori, baina bai garatzen daue alako, ez da medikamentu edo sistema bat, pultzera bat ez jartzen zuten, Bai, uste asko dala impulso elektromagnetikoekin dala. Impulso horreik kontrolaiken lagunkete xau. Lagun baten laguna Tourette da, eta honek ez dago esaten, eta jendeanak ezauketan da benian, eta batu pentsatzen da bori, biliko dela esaten, hijo puta! Eta, ez, niakat espasmo moguko batzuk, eta daila inkontrolabriak, baina berak hitzez ez dauela ezer esaten. Bai, esan dau batzutan, bori, jende asko dauen batoki batian, alako batek emototzanean, claro, zu kaletiz horiaz, eta eskuak iten dutzuelan, ez ez erratatzen, baina jende asko dauen tokixetan, araz... Neri kriston... Jarri eskuban, jarri eskerrian, porque eskumia fanikixat. Bai, egizak ez peni ematen da bela, pelikulan, ikustia bebai, ze... Eta txomi desgraziataz barritien dau. Egizak da zerela momentu batzuk oso humoristikoa, baina beste batzuk, momentu baten palizaba joten dutze, zubi baten, klaro, gozatzakako gauza bat lehen hau, ez da kontrolatzen berak, baina, eta imaginau, haume bat, eta azten jatzula loko gauza gertatzen, ez dakizu nundi datorren, eta gero zela garatzen da hori, Nitak askotan da, lortu arte ez, jakitia zer daukatzen ez, zure inguruak zer... Baina gero bezin duzun ez ebe. Bai, baina izan duak. Gero bez dartzen duzula pastilla bat eta ja. Ez da, gaina kasu honetan pasekin dana da, zure inguruak jakin aldau, eta onartu altza borrekin danakin. Zu bali mazo ez dakin nora, eta errepente, pasekin da bilen neskiari, ez dakiz zer botaten baixatzu, Claro, arek eta bere inguruak ez dakixe. Ez dakixe. Horaka, orban... Ezin duzu eukemen jarritxa Tourette. Hori eskenean bai da. Eta orduan zitxotzu bagotia zure txian eta zure inguruko jendeakin. Inguruko jendeakin, hori da. Baina, honek lortzen dau, inguru bat eta bizitza bat, aurrera iken lagunketan xauna. Oso komentagarrixa. Osaka, aurrera ikenen pertsona bada. Bai. Gaina biziri dau, berta magosturtzako eta biziri jarriketan dau. Honetxek gaurko pelikula eta telesailak ikusi berri ditugunak. Distopien inguruan berbaita, aurreko atalian, jenteak ez egiten zesan biopik,
Orden, esplikai degun, zer dan distopia bat. Idiomas Distopia bat querida. da- Se explica behar esan ebanik hori bai, beste podcast atera joan nintzen. Bai, bueno, horren ningu berba, kompetentzia ninguran dolako gauzak. Eta galdera batzuk heldu jaten, podcast Bai, entako baina jendien ez zian gukin gura geben moguan ingaldera horrik. Ez zian egin, baina bueno. Bueno, Zer zer da distopia? Ni joitan lotzabako bezala, Asko oso gehiago hobeto tratatzen abean, Ez dakit kontuatzen. Garri zosten olako bandatxo bat, emu zosten jatekua... Sin más. Distopia bat. Euskaltzaindian arabera, distopia da etorkizun ilun eta eskorra irudikatzen duen fikziozko kontaketa. Hau da, utopia baten kontrakoa. Asko landu izan dan genero bat, bai literaturan batez, filosofian, eta pelikuletan baia zineman. Honezola harakaketa bat eiken, Blade Runner, Metropolis, El planeta de los simios, Los juegos del hambre, Minority Report, La isla, Never Let Me Go, The Road, horreik danak distopiak. Torrente. Bueno, torrente distopia Ez bat, da edo distopia. zoritxarrez. Bosgarrena izan altzan, ez dakit. Bueno, hoxe, eta horren esan jo, guazen, bakoitzak, pelikula distopiko bat. Zaharren eria da? aukeratzea. Bai, Bai, ez? bai, eta ez da, bueno, bai. A ber, zaharrena, baina Bai. klasikoa bihurtuna hasieratik, gero, claro, hau... Eta nik uste horreko kibela izan zela, sekulako impacto kultura hasieratik. Bai. Bueno, tetralogia baten barruan dago, Bueno, urrengo bixak bai, azkena ez. Urrengo bixak behesta. Urrengo bixak bai, Wikipedia lio morrokotu doa, ez dakitzuna zeda bilen espliki, Bueno. zer ez da bilen esplikaian. Warner Brosek esperantza gutxikin, 1989an, ez dena zuen proiektu bat izan zait. Da esatu esperantza gutxikin, ze Wachowski Icepack fanzianian proiektuakin, ezagutzen, bale, hemen dakatzu, ez dakit, milioi bat dolar. Eta Wachowski Icepack euren proiektua milioi batera egokitu biharrian, ez dena bakarrian milioi hori gaztau zabien. Montau, eta Warnerra bialdu zabien. Eta Warner ikusa ez zen, bale, gurosuna. Ez dena zan, balena. Baina ez Bai, dago ez gero ese pelikula bihurtu dan. Bai, bueno, kasu enten da, Matrix. D-Matrix, Es que, claro. D-Matrix, baina, bai, Matrix, Julian Ez que Matrix. zerren esan euskan 5 urte. Bai, gara distopia bat. En fin, di Matrix. Bueno, nire ustez, pelikula hau ezten hau da, aurrera, bere aztarna hori ikusten dela, eunka pelikulatan, eunka gestotan, itiendo zuen nola atzera, stop motion, urdina edo gorrixa, estetika neopunk hori zela zabaldu zan barriro, bueno, oso errexada. Teknologikoki oso. Bai, eta oso aurreratua, eta... orduan. Bueno, hem kontuatzen dena da, eta gainera, teoria honek, eta hau da txarrena, Matrixen teoria garatu dala, eta badaudela harako, ez dakit, iluminau batzuk, horizontera fangoianak edo, haunen alde, dauzenak. Orduan, pelikulan kontatzen da, bueno, makinek, Terminatorren gertatzen den bezala, ez? Makinek mundua irentzi daue, eta orduan, makinek ezin daue guk sortzen dugu energia, berotasuna eta alakauzak, orduan iten duena da, gu erein. Eta sortzen dabila alako, Ustiategia hundi bat. Ustiategia hundixak, toki askotan, eta orduan pertsona horrek garatzeko eta impulso horrek eta egiten dutzuna da, bakoitza historixo bat sortu eta bizitza bat, hau da, dana, gezurra da, dana sortzen dau, ordenadore gigante batek, eta egiten dauna da, bere biziraupena bermatzeko. Orduan, badauz batzuk, bizidianak, elur planeta nukleotik gertu dauen herriri kobazulo batian edo. Zion da, ez da? Bai, Zion, eta gainera horrepek karri dau gero Claro. Zionistak. Bai. Bale, ikusi haitiko lapur bat. Horre dia, benetan, euren bizitzia aurrera dutzen dadien pertsonak, baina ez dia oso egoera honian bizi. Eta momentu batian, bueno, Neoa saltzen da, Neo pertsona arrunt bat da, eta Morfeok atarako dau bertatik, ze Matrix bere biladoia, bere akabatzeko asmuakin, eta orduan Morfeok eskenikotza pilula urdina edo gorrixa hau da. Ze Neo ez da edo zein besta. Ez. Neo da, supuestamente, gizaterixa salvaike. Bai, Jesucristo, da Jesucristo. De Mesias. Bai, ze gertatzen da, bereak emotutzala pastilla urdina, hau da, hemen ez da ezer gertau, loak hartun goza, jekiko za, eta ez da ezer gertau, edo gorrixa jakingo zuzen da egisa.
Neok gorrixa aukeratzen dau, eta orduan ez da esnatzen bere logelan, ez da esnatzen bere munduan, ez da esnatzen bere irixan. Esnatzen da, ustiategi horretako baten alako plastikozko hilotza baten barruan, eta hortik aurrera, behaziko da, Matrixen kontra. Matrixa barrutik apurketan, Matrixa salto ikindo berrez be, esango. Oida, Matrixen sartu eta irte ikendia. Gainera momentu hortan, ondion, zuk ez mehauk ezautzen gau modenak, alako zaratik ezabienak, edo telefonua deitu eta kezu zaratia. Hori telefono dei bat, modenak ezelako zarataka. Hori bizagutu dute, Bueno. Kriston arrakaztea lortu zauen, iruko iztuin zauen gaztua, Warner Brosen dako Kriston saltua izan zen, eta rekarre zauen Reloaded eta Revolution bi pelikulak batera grabatzeko dirutza bat emotia eta historia garatzeko aukeria. Niretako Resurrection ikusi hostian, beste bisak oso ondo dauz. Resurrection, 21 urte, 2021 ez dena uzan, Pandemia gara izan, bai. Eta nik uste horrepe kalte inotzala. Nik egisa esan Matrix asko disfrutan bere momentuan, ja bigarren eta irugarren apentauxaten, baitu, jazta. Ni pai eta irurak, niretako irurak dia. Igual faltexat, irurak bat abastien atzetik. Nik irurak DVD-an ditut etxian negako formato berezi batian da, eta nire asko gustatzen iru pelikula dia, baina lehen izan zen hain apurtzailia teknikoki, historixia, eta hor, noia esatera, beste aktore honeiako bat, berez, ez da buena, inoiz aktore honan famia uki, baina eske zu fan ikera Matrix, momentu honetan Keanu Reeves bari. Keanu Reeves da, ematen dagoen majo, benetan esaten dut. Bizitzaralen esaten dagoen oso dala tipo eta humila bezala. Etza lehen gaukeria, Ez horre, betiko, Tom Cruise eta Will Smith. Ziren Will Smith zan, baina itxuraz, baten batek esan zaben, jendia, personaje beltz batekin identifikatzia asko zaiago izango zala, txurix batekin baino. Eta gainera, beste aldian Morfeon papela, Lawrence Fishburne egitiak, bi beltzegotiak ezotzala kontrastiagatik. Eta gero, netako garrantzitsua da, ze pelikula mortuan ikusi eta beti, bigarren mailako personajetan ibiltzen da, agente Smithik intxendotzena, Hugo Wallace. Weaving. Ez da Wallace? Weaving. Weaving. Bueno, neriz behiratu. Weaving, bai. Manik Wallace. Eta hau da Elrond, el señor de los anillos en Elrond. Mortal Engines, ikutxe haukatzu? Zer? Berdin ulertuko dago, esan gure bote. El señor de los anillos ikutxe haukat lehenengua. Bada, Eowinen aita. Vale. Bueno, agente Smith, bai, gaiztua. Gaiztua oso replika horiken dauna, eta oso... Ez que, bakizu gertatzen da, beti izan dut, baina olako pelikulen naiz, zero fanta, ikuste tenien olako zer, gero... Neuzez, Matrix... Badakit Matrix gustatu viajatela ustot, badakit. Distopiek dako ingauza ona da, distopia bat ona da ze pentsa bera ikin dutzune. Eta Matrixek, gauzia da, belaunaldi bat... Pentsa bera zautzu, eta gainera, askotan gertatzen da, distopia batian edo, azieria, hau da, horra iristeko inbiosun ibilbidea oso ondixala, eta hemen planteatzen dutzu oso erraiz. Puma hau da dauena, eta jazta. Gauzien eri hori ja pentsatzea, oza, nik gustako jatela, baina makinak mundua... Baina ez da... Badakitela, esan duen, Matrix ez daukat ikusitxea ikusten nahi neban, eta ez da lortu ikustea. Eta ikusiko dut, baina Matrix lana indotza Terminatorrak eta beste batzuk indotze lana, orduan. Planteatzen dutzuna da izatea, zuk ez duzu sekula pentsau, eta nire bizitza ametz bat bada? Ba hori da planteatzen dut. Ojalá. Bueno, ojalá, oso ondo dagoela, baina... Imagino. Horre kuriosua da, Wachowski aipatu duzu, izan be, pelikulia grababuzanean Wachowski anaiak zian, eta horbe badaue nik irakurri dugu, intzundu beste teoritxa bat, transexualidadiekin lotu aldala baita egoera hori dana. Sekulako bombazo, takinen sekulako bombazo izan zen Matrix, bigarrena eta irugarrena ezin beste, laugarrena jabapebez, eta egisa da, Wachowski aizpek, behin Matrixin gero, ez da boia lortu berrez berrepikatzia olako bat. Eta dakoi pelikuloi bat, hemen digo menatze dutena, da El Atlas de las Nubes. Usted esan mi señora, Júpiter Ascending. Claro, Bilbon grabautako bitxorra da rengatik. El Atlas de las Nubes da pelikuloi bat, oso,
underestimated. Oso... Baina oso desberdina, baina... Oso desberdina. Esan benotzun. Oso desberdina. Baina horbe distopiak dauz, bueno, da brutala. Alda duzue ikusi. Gainera Los Simpsonen parodia bada horrekin. Atlas de los Nubesekin. Bai. Bueno, cronológicamente... Ez. Baina aktoria bai, esa protagonistak bai. Bueno, cronológicamente hoin, nerito gehiaxat. Ya lo siento. Eta nire pelikulia da Children of Men. Hijos de los hombres. Hor da buena baita pantailan. Nik Clive Owenekin batera ikusen aben. Nik, ojalá. Clive Owen, behitu beste aktore bat, eukibena bun bat hor, 2000 artean, eta gero desagertun ja, eta pena bada, ze oso aktore hona da, hemen agerketan da Children of Menen, Closerren sekulako papela iken dau. Hombre, Closer, zeatik. Ez nekarek ez tegiz edan Closer. Ez que daukat beste pelikula baina. Julia Roberts agertzen delako puntu. Natalie Portman. Ba, Julia Roberts. Bai. Berriz atera bion mobia, gustatzen itxi hau podcastia, baina eske derregortu ditzen duzta zue. Bez, esto ez da zuizten gauza kontaiken? Bai, si, zu jarraitxu. Bueno, oin ja jarraiken. Badaki zein dan. Zein? Pelikulia. Betzenen denboria bilela kontrolaiken. Ni betzen zaila zerbait konsulta guran. Hori, bai, nenean ikustea portadia. Clive, hori da. Bueno, Clive Owen, guazen. Da, ez dakiz egertaban proiektuakin, baina Clive Owenek hemendik gertu grabatzeko azaukan proiektu bat. Hemendik gertu Atxabaltan o hemendik gertu Euskal Herrixan? Hemendik gertu Atxabaltan. Atxabaltan ez, baina akin azten da beste herri batian eta arrazetik begertu hauena. Arameixo? Robertekin? Robert Aramaiokin batera? Vale. Oin, noia Children of Men kontaitena. Bibi eta seiko pelikula bada, Alfonso Cuarón da zuzendari mexikarra da, aurretik besteak beste Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, eta Itu Mama también, zuzendu eben, eta horren ostian, Gravity eta Roma. Oso pelikula diferente. Oso. Euren artean. Ze kontatzen dau Children of Menek? Bueno, 1982ko novela baten dago oinarrituta, eta kontatzen dagoena da pelikula meintzat, 2027an dago kokatuta. Hau da, datorren urtean. Ze hori da, distopiek dagoen beste gauza bat. Bai. Ze pasein de 2027 urtean? Pasaudiala, 18 urte, azkenengo umia gaixo zanetik mundu honetan. Erresuma batuan dago kokatuta pelikulia, eta hori nahikoa espalditz, eta ez tekin nik hause puntura arte egisa dan, edo ez den egisa, baina erresuma batuan kontaikin danan arabera, mundua dau, desastre bat inja, erasok dauz alde danetatik, mundua fan da, kakasarrera. Bueno, ez bada fan ja, honezkero. Bueno, kontua da, etorkinekin be baita dauz sekulako kampaina bat, erresuma batuen etorkinen kontra, sekulako gora berak dauz, gauzia da, hori batetik. Ez que, bez, arixa galdura egin doztazue. Zela doztazue? Doztazu. Eta egora horren danen aurrian, badau gobernu autoritarixo bat, baina eraberian dau banda edo talde terrorista bat, refugiauen alde ikin dauena, Arrainak izena dakona, eta hori, pixat, gobernuan kontrabotere moan lan ingur dauena. Eta hor topa iken du, Theo Faron da, funtzionarixo gris bat, badakona bere historixia, eta derrepente, topakin da egoera baten, bastante haundik eraketen xakona, ze bere emazte oia, da Arrainen zuzendarixa, Arrainen burua. Eta... Baina ez da edo zein emazte, Eta ez da edo zein emazte, Julian Moore da, emaztia. Cuidao. Eta... ikin xabe, enkargo bat, eta da, neska bat, Ki izeneko neska refuxiatu bat, laguntzia herrialdetik urteten. Zeatik, Ki aurra hundauelako. Eta da, lehenengo emakumia, lehenengo mia, jaixoko dana, 18 urtetan. Eta horra azten da, pelikulia ritmo frenetiko duna, ezaugarri tekniku aldetik oso nadana baita, zedako plano sekuentziak, baina tremendakoak, ikusten duzu zelako plano sekuentziak dian, da, ostra, hori grabau inbida dugu, 6 minutuko plano sekuentzia bat bukera aldera impresionante. Hortarako Cuarón oso zuzendarina eta teknikoki oso ondau, eta momentu bat, Tate Modern Gallery ikusten duzula, Cherry Shakin goixan, eta ze disko da. Nik izan ez dakit, baina diskoa bak izan dan. Dauz, da, oingaztik izan da, iconic. Iconic, ez, baina da hori, azkenen kontakin dutzu gainera, ez modu bat pepe modu porzauan, kontakin dutzu, horrelako mundu bat, zelako, zezabitzai? Ez, jarraitzu, iconic esan da bela. Kontakin dutzu oso modu ez forzauan, olako mundu baten bizitzak zer dakarren, ze diferentzia dauzen, zela bizidian batzu, zela bizidian bestiak, ze klase sozial, zer imuten xakon garrantzia, zer itxakon imuten garrantzia. Hortarako, irla bateko zondu funtzionatzen dau, 28 días después begertatzen dena, hau da, eskeixo lauta zaoz. Hori da. Ezin zaurtik irten. Ze hemendik zu Lisboan biziza edo Algarben hartzuzuko txe bat, eta lau egunetan igual Moskun zaoz.
Anez. Hori da dauena. Eta atzo ikusi neben, aspaldiko partez, eta benetan bilurtuta geratu nintzen, ze pelikulan ikusten dian estena asko, gabitz ikusten momentu honetan, munduko hainbat lekutan. Bueno, hori gertatzen da bai Black Mirror seriakin, eta El cuento de las criadas. El cuento de la criada, eta hemen, eta honekin lotuta, dau beste teleselo bat erresuma batuan baita kokatuta, eta arek, onjokan bilur gehiago emuten dau, da Years and Years, ikusi ez baduzu, ikusi benetan. Ze ona. Nik ez dut bukatu. Nik de atal batzu bai, bineo nik bai, eta gorputza onjokan etxar rekuperau. El cuento de la criada nire koratzen nahi urten zanien seria. Baina lehenengo denboraldixea oso ondo dau. Baina seria urten zanean, lehenengoan nire bai. Gero ja... Baina orduan ez denean, hau imposiblea gertatzea, eta justu izan zen box sortu zanian edola, eta orduan, zara, nostras, imposible, ez dut ikusten imposible. Baina kaso hontan plantatzen dien gauza asko, esan duzu, ostra, bai. Takila aldetik, etzan izan, Matrix izan mogan sekulako bombazua, hau etzan izan, korrekto, gutxira jota, Ez da ze zinemalditan aurkeztu zen, da gero Donostiara Perlak saien barruan etor zen. Hiru Oskar sarixetarako gonzan izendatuta, eta urtiekin da balixo irabazten fandan pelikula horretio bat, eta gaun rekunda distopia barra zientzia fikzio arluan, bazken 25 urtietako pelikula onenetariko bat. Bueno, nik ekarri botena da, lehen esan dutzuet, Yorgos Lantimos, asko hemen daukatela liburua. Asko gustatzen jat, behin baino gexotan komentatu du podcast honetan, ze aurreko urtean estrenau zan. Pobres criaturas. Eta Bugonia bebai aurkeztu zan aurreko urtean, egisa ez dugu lasko sakondu, baina bueno. Nietako Jorgosekin bideone da, aputxoa frenau, arna sartu. Nere ustez bebai. Ema agurrezan. Eta emaztonek Jorgos. Nere ustez bebai. Osa, tipo grekoan 1983 garan urtean jaio esan, bere... Aitxa baloncestoko uste dut jokalari profesionala zala, eta beraz izan, kasi zeban enpresa gintza, eta beraz esan sartu behar zine munduan, baina, bueno, sartu zen, eta segon zaritzen. Zela sartu zen. Ez que... Kaninokin sartu zen. Kaninokin baino lehena, bueno, zinean bai baina lehena hau, 2004ko joko olimpikotan egon zen talde kreatibuan, egon zen bera lehena hutsen publizidadia eta gero Kanino estrena useban. Bueno, lehena untzeban beste pelikula batzuk, baina zuzendari moduan, baina Kanino 2009 garren urtean estrena useban. Jo, baina, ze bilaka era, eta gainera... Ja, bastante distopia, lehen komentau du, igual ez da gizartean distopia, baina bai familia barruan. Baina nina ator komentatzera beste pelikula bat, honekin izabalaia saltua dela The Lobster. Ze kontatzen dau The Lobster? Ez que hori da zaina, netako zaina Lantimosen pelikula batean da, pelikula kontatzia. The Lobster, esan digun, langosta. Hori da, segaitxik. Zer esan da langosta euskeraz? Otarraina? Nebilen nire buruan kombinazio batzuk gilen zilabanak, baina ez tia... Otarraina, ez? Otarrainzka? Otarraina. Langosta, distopia bada, nola ez? Otarraina. Eta orduan, 55... Otarraina no bende, Gera bikote bari geratzen basa, hauko 55 egun, beste bikota topatzeko, beste... Ez gozu inezeuki? Eruaten dutzu, olako residentzia batera, Irlandan gerra guzara olako hotel batera, eta azko 55 egun topatzeko bikotia, da mundu bat, bikote barik egoten basa. Karo, da gizartiek kritika bat bastante potentia, egon bizala maite minduta, bikote bat ekubi dozula, bestela, hago. Bikotia, ekubi dozu bikotia maite minduta zozelako, ekubi dozu bikotia... Bikote ekubi dozu. Segertatzen da. 55 egun dozuzela, bestela, bihurtzen za animali bat. Orduan, zaitxe ditzen da langosta, pelikularentako protagonistiak, lehenengo gunia jute zanean, hotelera zetotze, 55 egun honi pasatzen badie, ze animali nahi duzu bihurtu, ze animali nahi duzu. Zuek aukeratu duzu animali zeia? Eta berek zeta, langosta, segaitxik, egun urte nio gehiago bizitzen dielako, eta oso fertia dielako. Horra etxik zen. Zanik ez dugura langosta bat izatea soatuta. Eta zeukatuko zinezuk, euli bat? Ez dakit, lo visto, bai. Hiru egun eta agur bernur. Protagonistia Colin Farrell dagoela super ondo, gainera potolatu zen 18 kilo pelikulantarako Yorgos Lantimosek nahi zeban pertsona arrunt bat irudikatzia, esan guztazu bebai bera, bueno, sin más. Eta Rachel zela da? Face. Rachel Face aktoriak. Zer urtetakoa da? Zer?
Langosta zer urtetako? 2009. Otarraina. Orduan, zer gertatzen da pelikulan eta sartzen dela hotel honetan, eta jente asko dago bertan. Eta hotel honetan sartzeko, esango, zeo adinetatik aurrera ziu. Ez dakit zer adinetatik aurrera, baina polizia dago tartian, eta... Osea, harrapatzen bazaitue. Zure etxera juten die bila, ez daukos, eta zertzakako protagonistia, bere emaztiak lagaitzen da bela, eta orduan, baltzen hoteleko poliziak, baina eroten da hotelontara, eta juten da berean eakin jadala txakur bat. Orduan, bai, zer gertatzen da hor, dagoela pertsona bat miopia, beste bat urtetzen jakola odola sudurretik, orduan. Joan bat normaltxua. Orduan, miopiak... Miopia bat barkatuko estazu, esango dut. Entzun, miopiak eta miopiak junta utxen die. Odola urtetzen jakola eta orduan da kritika bat bai, gaur egungo aplikazio edo... Bai, zezu jartzen duzu zure karakteristika danakor, eta nire zutopatzia ez beste bat antzerakoa. Eta orduan horren kritika itxen da. Zer gertatzen da bai? Momentu baten... Ez ziren gainari geixo, zeni hortan abil. Momentu baten, pelikulan, ies itxea lortzen dau. A ber, ez da spoiler, baina 2008ko pelikula da. Ja, bai, baina ez du ikusi. Ez, eta hasieran agertzen da hori. Era, basuan zer gertatzen da, juntatzen diela hortik iesen daben jendiak. Eta hor bai... Baina bertan... Eta gero aldea del arce. Ez, eta hor itxen dabena, hor bale mazan ezin zamaite mendu beste bat. Orduan, gizarteko bi alderdi horrek irudikatzen ditu. Egon bezala, bai ala bai bikotetekin, eta beste alde hori jendiak daukana problema afektiboak. Impulsiboak eta dana dela sexuala. Ez, ezin dela, ez. Diela justo kontrakoa, rechazo a la gente. Nesten duzu? Zuek bikarrez alde hortan zauze? Ni justo bestian, oza, ez bestian, bez, nago tartian. Baina, eta zuk ze animalik aukeratuko zinun? Nekane dau hotelian sartzen. Y ahí lo dejamos. Bum! Bueno, gomendatzen dut pilo bat, zuek komentatu duzue bi pelikula honek diela un poco ciencia ficción, baina eske Yorgos Lanthimosek erabiltzen da tonua pelikuletan eta erabiltzen asko musika klasikoa. Elkarrizketak eta oso... Yorgos Lanthimosen pelikulia da oso kontrastia, zauz. Igual, konversazio, zauz, kafe bat hartzen den, zuten dan atzetik muten daudala, ez da geite, munduan akaberia datorrela. Bai, eta gero, unarteko konversazioak esatu zula, jo, ez absurdua da bizena komentatzen ez, hori animali bihurtu biasa, baina inserixo kontatzen da behin hola, sinistu txen duzula, zare, oso sartuta pelikulan. Segaitxi gustatzen gat, zuzendari honen pelikulak hasierako gustatzen gat, onguak baino. Poor Things, asko gustau jaten, baina igarri da, askota komentatzen moduan, estatu batutara saltuen da bela, eta asko pelikula asko inditxua azkenen gurtietan, eta bere esentzia hori galdu dause. Nik uste bere esentzia, nireetako bere pelikula favorituena, da precisamente The Favorite. Claro. La favorita. Bai, vale. Igual izalekela bi... Bai. Independiente onjokan oso ezaguna estan, eta gero ja fama ondixadakon direktore baten erdiko, ez? Baina zuzendari ondixei bezkatzea, diru, oza, numero batzuk. Eta numero batzuk itxeko, atzian dau, kriston makineixa bat, esaten, ez hau ez, hau bai, ze ez dakizen probau dugu, eta ez dakizen bat. Oza... Bueno, baina honekin segertau zen, bakanesen irazi zeban epaimeixan zarixa, eta gero Oskarretan egon zen izendatuta Guido Ionan Onean Oskarra. Osa, Oskarretara. Eta gero hortik ja izaban saltua, eta nik, gustatzen gatela hainbeste, eta konturatu naiz, Haneke be asko gustatzen jat. Eta Haneke be, zuzendari Austriakoa, osa, zona horretako zuzendarixak, eske bai, islatzen dabe gizarte... Hotelien esto susamorroki bihar, Hotelien esto susamorroki bihar, Baina, gizarte horretako, oza, gizarte horreko oso ondo islatzen ditu, olako distopiekin eta guztetan jatazko pelikula honek zitxotu pentsatzea asko. Benetako Haneke ilunaua da. Bai da, bueno... Nietako Haneke... Kanino pelikulea da oso jebixa, Baina Hanekek atmosferia askoz ilunaua mantentzen dago eta asko sola... itxixaua sentiduza, asko txikixaua sentiduza. Azkeneko pelikuletan ez, Ez, baina, bakitu ze pelikuleta zaitan. Bai. Haneken aurrian sentiduza oso txiki, eta Lanthimosen kasuan, batzuen zertuza aputxo bat ez da lortarra, sabez ez da? Baina zinezgarri iten dau, ez errez gertatziak. Bai, eta ikusi dut, aktorien dako bai, Lanthimosekin lan itxia be, gogorra, basieran bai dala gogorra, zitxotze itxia jolas batzuk oso raruak, bai, ez dotzela gatzen igual emozioak enbeste azaleratzen, oza, euren personajien emozioak azaleratzen, esan dute moduan oso planuak die personajiak normalian. Yorgos Lanthimosen pelikula batian dauz bi pertsona kafe bat hartzen, datzetik dinosaurio bat pasatzen da, eta ez da nezezer gertatzen, zauzu,
Bai, izaleke. Logikoa da. Bai. Hori da pobres criaturas enpasekin dien gauza danak. Eta ze pelikula ona ze, bueno. Baina horretik, baina Haneken etzan pasauko. Baina Haneken eskenengo pelikuletan igual bai, ja pasauko zan. Osa, zirakotan igual bai, izatu baina Haneken eta hortan... Ni Haneke ez dute... Ni Haneke beti zatot zinien ikustia oso nada, ze are txikixagoa sentitzen ze berak planteatzen atmosfera hortan eta zela dana dauen argiztapena, musikia, erritmoa bera eta sentiuteza, ni Haneken aurrian oso txiki sentitzenaz. Gustatzen jat bi zuzendari honek batez bez, distopien inguruan etxen da berba, edo, bueno, lako munduak sortzen ditu, Bai, munduak sortzen ditu, baina oso modu real baten, eta thriller punto batekin be bai, osea, dala, ez dain, hori, beti esan dutzu, eta jatela gustatzen ciencia ficción, baina... Zinean distopiak bai dako ciencia ficción, ez? Punto bat bai, baina igual sinisteko niri kosta gutxen jat. Da teknologia, beste gauza bada, kotxe galarixak egotia. Baina, kosta gutxen jat ikustia. Vale, baina distopia batek laguntza, pelikula distopiko batek, edo kontakizun distopiko batek laguntzen dutu zaten, hori, eta nahi gaina olakotan pasegin xat, olako kontakizun baten dauz protagonistak, gauza pasegin xakon hori, ba, nik askotan betzaien dut, eta horratzen dauzen estra horreik, personaje horreik, zelako izan bida olako mundu baten bizikiarren? Neetako distopia baten asieria ez da zientzia fikzio hori da, barruan daukatzun alde ilun hori azaleratzen dutzuela. Bueno, zuk edo munduak. Munduak bintzen orokorrean, baina pertsona zuten mundu orduan. Eta Hanekek askotanen jau, eta hemen komentau izan dau, eta lantimose bai, barruan daukatzun hori, askotan gordia daukatzun hori, pum, zabaldu iten dutzuela, eta ala, libre albedrio. Eta esan duzu, ostras, ez balen zatuna, amets bat izan leike? Edo Children of Menen behagertzen da, ez batzutan. Osa dauz, batzuk, ezin da bila, ez da, aurrera inuren bizitziakin edo kanporatu bitzera, eta hau beste organismo gigante bat artia salbauguran munduak daukan gauzaik onena korri dialako. Eta beste batzuk ez dakiz zer. Eta batzuk dauz onak eta txarrak, zorbe bat dau, ez? Hemen be, Children of Menen zaten duzu, eske igual errefusietuen aldekin dauenan alde nau. Hombre, gero ikusten duzu zerrikin dauen, eta zatozu, hori beste ekipa munduko onena dan. Duda etiko eta moral asko plantatzen dira. Distopiak izpiluan aurrean jartzen dabe gizartia, eta beti zientzia fikzioa izan da be, eta oso muturre eruan da, Steven Spielbergek idautako zerbait izan dabe, beti zientziatik baino gertxau dauke, zure barruan daun sentimendu txar horreintatik azaldatzea. Eta niri horrek izteuz, ez gaulakoak baina baga. Bueno, gu beste distopia baten biziko ga. Gu utopia baten. Utopia baten. Dala distopia baten kontrakoa. Ala ba. Ez. Utopia bat izango zen, The Hills Are Alive with the Sound of Music. Eta zuze posik, monja jantzita. Hori bera da! Bixak. En fin, zuze, gaurko saioa izan da pikin bat? Oso interesantzia, Sakona, Batzutan, gatera beha da gure barroko hori. Gubeka apurtxo bat intensaz, Bai. Baina guapas. Hala. Dekane, Imanol, Txomin, Bez, distopia. Distopia, Aida Nizar, bere burua irugarren pertsona dutuna. Idiomas, querida.